Transizio baten moduan adierazten izan dut, ez lekuak, lehenengo eta behin, ez lekuan neu, leku pribatuak, eta leku pribatutik abiatuta esperantza da. Eta niretzako esperantzak izenak eta izenak ditu. Esperantza da niretzako utopiaren perspektiba horretan ulertzen duana. Baina utopia ez dator berez nire ustez esperotik, egotetik. Utopia niretzako gauza errealak dira, tangibleak dira, lorgarriak dira, ez da bakarrik bide bat egiteko, baizik eskuragarriak direnak, izan beharko lirateke eta da ulertzen dunik direla utopia. Izan du utopia zorientasun unea direlako, bere azken presioan, eta zorientasun une horiek eukin ditugulako. Askotan ez da konstientez izan, utopiak sarri asko lortu ere egiten ditugula, eta batak urrengo askatzen duela. Horban, aurrera begirako hori adierazi dut, ezta? Utopien baitan. Beste norbaitek esan dit, atal hori nahiko surrealista ere badela. Eta segurunik arrazoi dauka lagun horrek. Utopiak gauzatu arte behintzat nahiko surrealistak direlako. Abia puntuan ezin bestela izan. Eta horren transizio hori egin izan dut. Eta esperantza hori, utopia hori, esperotik ez datorren egotetik, itxarotetik, ikuspegi pasibotik ez datorren utopia hori, ni ez naiz esan egoteko egitakoa, nik uste duanean aurrera egiten dut. Eta hori adierazten izan dut, hirugarren atal honetan